Iritsi da unea. Harresiak erortzen ari dira. Aste ardoa bidezkoa den guda bakarra. Ez du minik ematen kolpeak. Ez dago beldurrik. Kendu hautsa. Zutitu zaitez eta jalgi adi plazara. Eta presioa sentitzen da. Zai dago ama, zai aita. Den-dena nahi dugu. Sortea lagunduzu. San mina, san galegua. Hau belarri jana delako. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Kaixo, ongi etorri mito ara gonbidatua izan ez den euskal podcast bakarrera. Hau Belarri jana da, zer modu zane? Ondo. Zer modu zeldu gara kurtso honetako azkenengo kapitulora? Bueno, egon naiz lo egin gabe ikusten partidu guztiak, mundialekoak. Bai? Bai, prestatzeko Belarri jana hau. Egin beharko didazu laburpen bat? Bai, egingo dizut laburpen bat. Gaur kurtso amaitzeko eta udako gai bezala eta kurtsoko azken gai bezala, hitz egingo dugu futbol maskulinoko txapelketa mundialaz. Hori da. Horrela esan behar da, bestela. Hori da. Ez? Eta, basikamente, nahi dugu aprobetsatu, Belarri janako lehenengo kapituloan edo bigarrenean, okeresbenako ja duela, 2 urte pasatxo. Da, 21 Belarri jana, Hau, da, bai. edo 22. Ja ez dakit. Ez dakit, igual... Baina lokura, Bai. Noraino heldu garen. Egia da. SEO jarraitzaile guztiak, Hori da. zerri asko. Remediatu nahi dugu nik egin nuen akatsa. Gelitu nintzelako oso gaizki. Futbolari buruz, esan nuelako, alabez, zegoela, bigarren mailan. Eta dago, lehenengoan. Eta ere esan zenuen, Juan el del Betis. Juan el Gogoratzen del Betis. duzu? Ez nuen gogoratzen, baina egia esan Joaquin. nuela. Joaquin el del Betis. Ez aizu iruditzen Marcos Llorente dela Joaquinen gaur egungo, Pokemon evoluzioa? Marcos Llorente da... Betaurreko hiek daramatzana konspirazioa, fasismoa eta... gaur egun gazteak direnak apur bat fasistak jaz dira hain kuñau tipo Egia, Juan ados. el del Betis, dira gehiago Marcos Llorente. Bai, garaiko espiritua gorpuzten duten futbol jokalariak, Ez du garbitzen hilea, Ez? ez dauka como... Bueno, Hori Pepe Reinak ere ez. Toma, ni banagatzen dituen referentzia gutxiak erabiliko ditut a muerte. Pepe Reina da, no? bai, Vale. Maldini ere, Maldini gonbidatu genezake. bai. Jatxo horretaz Bai, ez hitz daki egingo dugu. euskeraz, orduan. Gonbidatuak pentsatzen ari ginela, nahi genuen, pues, alden neurrian futbolari bat ekarri. Eta harreman apurra daukagu Nico Williamsekin, jarraitzaile delako, eta tarteki idatzi digu, laguntzen diola honek, pues, apur bat... Ondo kontzentratzen partiduetarako. Hori da, entrenamendutara ateratzen da Belarri jana entzuten. Pues komentatu genion, eta jarriko dizut, ez nizulako landik ipini, Vale. bidali digun audioa. Vale. Hasi era futbol partida batean da. Nik huts edo bat daukat atera dut eta nik ez dut pentsatzen nire nota da hori. Zegoen apurra raiatuta Nico Williams eta orduan Claro. ezingo detorri gaurko Eta orain gaia partidera. lesionatu da. Lesionatu da? Claro, orduan ja ez dauka Benetan? aitzakiarik ez etortzeko. Bai. Joder, pues idatzi barko diogu. Baina gian dago rurrun eta ezin Bai, dizuen igual hau ateratzen denerako ja dago ondo rekuperatuta, baina bueno. Ja, espero dugu Niko ondo rekuperatzea. Idatzi guzu. Beste gauza bat nahi genuen egin, eta ez duguna egin, da futbol kamisetekin etorri. Ja, Nik ekarri dut hau apur bat, nola ditzen zaio? Futbol estetika, arropan? no sé, nik deitzen... Blockcore, ez zaio ditzen. Ez dakit. Jo, tio, hemen inork ez dakit zer ez, Nire nuen ekarri futbol kamiseta, ez dakit ez dut bat ere. Umetan, ere ez. neukan bat, kamiseta bat oso importantea gindena gerora, dela atletikeko kamiseta beltz bat, dagoena leoi Bai, bat, lehoia, mitikoa. magalean. Gero zegoen atletikeko bat ketchup, zeukala como ketchup. Dakizu ezein den. Eta orain, atera dute hamburgueseria batean horren bertsio bat. Sasikumeak. Bueno, atletikeko beltz hori, zuko goratzen duzu nork Bai. eramaten duen ere aparte. Hau oso referentzia nitxokoa da. Ja, badakit norre esango zuen. Neonaz. Neonaz. Toma! Neonaz versus Reiro, Red Bull batalla a los gallos 2014. 2014 octavos de final Ba. Alondiga Bilbao. Oso importantea. Oso... Hito historiko bat. Eta horregatik ilusio egiten Claro. zidan kamiseta hori aurkitu eta horrek hartza, baina ezin Ja. izan dut. Total, mundialaz hitz egingo dugula gaur. Nik ez du asko jarraitu, ez tal. Ni
Zuko Nos apurra veremos bai, en ez? los reels, bai. Osea, Bai. nik ez ditut partiduak ikusi, baina ikusi dut dena, kotillo guztia nire hori gustatzen zait. Bai, en todo caso, dena dela, helburua ez da izango futbol analisi bat Ez. eskaintzea. Ez que gaineraz, egin behar dugu zehozera entretenigarria futbolarientzat, baina ere entretenigarria Ez futbolarientzat, ez. Osea, nik uste dut Claro. hau izan behar dela FIFA egia geizan gertzentzako, baina geizan gertzegia FIFA entzako. Orduan ez du Aurkitu behar inork dugu disfrutatuko, oreka. ez geldituko da hor, Ja, igual ez du inoren inork lurretan. ikusten, baina bueno. Futboleko bastante contenido dago sarean. Bai. Dago podcast hori Linea de Cal, ikusi duzu, Dario MH eta buena. Zik ez dut ikusi. Pues grazia egiten du, baina dago beti rozando hor, eramaten dituzten gonbidatuekin. Ja. Osea, literalkin ikusten dut jende oso kasi eskuineko kazurroak eramaten dituztela. Eta Linea de Cal zerbaitengatik izango da. Gero, dire gertu zaitazko lo de voy con boina como Birmingham. Hori da temazo, Hori dela, erabiltzea Como futboleko Bellingham. highlightsak zure abestiak promozionatzeko. Bai, gero hor dago ere, bueno, Midas Alonso eta dauka kopia bat Bilbon, deitzen dela kreska, bai. dela bakarrik futbola. Mantekilloso, nola esaten du? Mantekillosa. Hori da, ez da egin dela esan. Eta gero, niri gustatzen zait eta aldi berean horrelako nazka fisiko bat ematen dit batzutan da, el de no le digas te quiero, dile eres como el cabezazo de Zidane. Edo, Bai, hori deitzen da, jartzen eres duela- como una hori falta de euskalduna, Sneijder. ez? Bai, da Bilbokoa, el futbol. Niri gustatu zitzaidan egin zuenan Atletikek irabazi zuenan Gabarra egin zuen bideo bat horrela. Emotiboa, oso te emozionatu emotiboa. zinen. Bai. Horrek lo de invente roman. Bai. Baina jartzen du hotza, invente. Ez ez Dauka, iruditzen, bai, baina dauka ahotsona, no? ba, niretzako gehiegi Ematen du jartzen du latxe, gora bai, bera. eta egiten bai. du, niretzako, bueno, ez da, baten duko raskatera dela, baina ez. Orduan, gu ere sartuko gara futbolari buruzko sare sozialetan. Hori da. Jarriko ditugu behar diren hashtag guztiak zirkuito horretan agertzeko. Hashtag lenteja, Hori egiten dute? bai, jartzen da lenteja agertzeko gehiago. TikToken. Ba, bai? Bai. Jo, pues jakin izan manu. Ni nago jartzen Dilista. hashtag zuretzat, hashtag euskaldunak TikToken, Hori jarri hashtag behar euskara. da, hashtag Joder, uliau. Haaland. Ah, vale. Mira, lenteja. Lenteja da, kodigo bat TikToken jartzen baduzu agertzen zaiola jendeari gehiago. Osea, Joder. zen mundu guztia hori egiten eta orduan agertzen da gehiago. Pues, de lista esmatu beharko Bai. dugu. Hasi baino lehen mundialarekin, futbolari buruz personalkin nahi genuen Bai. hitz egin. Nik daukat anekdota bat, nakarrela zuzena ona dela, hain nintzela txarra, futbolean jolasten eskola garaian, jartzen nindutela de comentarista. Osea, esen ez da arbitro, ez da entrenatzaile, esen comentarista. Terro niri joan, baloia jarraitzen bezala, baina pues ez da Jatu komentatzen. zinen korrika. Claro. Osa, nik nahi nuen norbetek entzutea, gutxi ere, zorroan. Dik uste du jartzen nintzela apur bat, kanporen erdian, baina komentatzen. Eta hori hemen nago. Ez dut jolasten, baina hitz egiten dut. Hori da futbolaren inguruan. Hori da. Eta fijo, jolasten zutenak ez daudela oraintxe bertan estatu batuetan jolasten. Bat bai? Así que, bai, no. Ez, kaba. Ez dakit izen bat ere... Me ikusia nor heldu den urrun eta nortzuk ez. Egia Zu da, heldu egia zara da. urrun. Eta Nor besteak jarraitu ez. du bere bidea, Hori azken da. muturrera. Nor Hori da, dago hori da. Euskal Herriko bigarren podcast arrakastatxunea. Hori da. Ez dakit. Arrakasta ez da zenbakitan eurtzen, hori Ez. argi dago. Bestela... Bueno, horrein Beste anekdota bat da, nik futbola deskurritu nuela FIFA 2006 bideojokuarekin. Eta orduan, lehenengo aldiz ikusi nuenan jendea kalean jolasten futbolean, esaten nuen, ostia, edo jolasten al 06. Ez hori izaten nuen nik ez, hori brama da. Baina FIFA 2006 da jolastu dudan FIFA bakarra, eta goratzen dut, hartzen nuela talde konkretu bat ez dakitzen Arsenal edo zein, gustatzen zidalago porteroaren galtzerdiak atzetik ikusten zirenean porteriatik atera behar zuenean. Hori asko gustatzen zitzaidan. Eta da nire esperientzia futbolarekin. Ez que nire dituen kontatu gauza batzuk baina ezin dira, dago involukratzen dute beste jende bat. Orduan, nik Ondo. horren ordez ekarri ditut datu kuriosoak mundialaren inguruan. Oso ondo. Hau ez dute jakingo, ez da FIFEnek, orduan isiltzen zarete seguk dakigu futbolaz zuek baino gehiago. Hori da. Lehenengo datu kuriosoa. Zuk dakizun orden Takefusa Kubo, jolasten Bai. du errealean. Nik ikusi ditut bere entrevista grazioso batzuk. Vale, pues Takefusa Kubo da mundialetan figura geometrikoa den izena duen dimentsio gehien dituen jokalaria. Vale. Ze kuboak ditu 3 dimentsio, Vale. gero egon ziren redondo eta kuadrado, Abizenak, bai, bi dimentsiorekin, eta gero Espainian dago David Raya. Daukala Vale. dimentsio bat. Eta ez dakit nor
punto, edo zer, are gutxiago. Ja, ez dakit dagoen, no seke, punto. Eta gero etorriko da Imanol Toroide. Ez, ja laugarren dimentsioaren toroiditz. Poiartz Toroide, etorriko da. Ez, oso datu Eta gaia ditzen importantea. da David Raya, ze bere funtzioa da, ez pasatzea rayatik. Zerratik? Ze da porteroa. Oh! Izan zen... Baina ez da atera oraindik, ez? Ez. Baina dago ze gaizimo selekzioetan hor jolasten du? Espainian. Ah, vale. Eta gero... Ez que ni naiz hain anti-espainola... Ja, ez dakizula. Ez duela jakin nahi ezer. Ja. Ez du jakin nahi ez da izenik. Gero dago... Gero horiko bilda beste gure laguna, ¿sabes? Oina. Ja, puta mercenario. Beste gar... Bueno, da igual. Esan. Ez que dakigu pila bat, flipatuko du jendeak. Eta gero, Paraguaiko porteroak, Paraguaik irabazi dio Alemaniari. Eta deklaratu dute jaiegun nazionala Hombre, Paraguai. oso ondo iruditzen, Eta izan da penaltietan porteroak oso ondo... nola Gelditu esaten da? dituelako. Bai, gelditu dituelako txuteak. Orduan Paraguai. mantequillosa. Hori ziko asmatu duzu? Hori agertu zitzaidan TikTokeko komentario bat. Eta besteari bai. Guapo dago nola guztia jundiren betetzen Claro. haien Claro, izena, claro. ez? Gero, nik nahi nuen Espainiak irabaztea mundiala, baina irabazi du beste mundial bat aurten, dela Espainiak irabazi duela munduan buruzoil gehien dituen, egia da, Baietz. buruzoil gehien dituen herrialdea, gizonezkoen 155 da buruzoia, ez dut sartu nahi buruzoiekin, ez dut sartu Espainiarekin, baina Ondo, ondo. irabazi du mundial hori. Espainia. Eta nik uste dut urtero irabazten duela, ez? Hori da. Zer gehiago? Egon zen, hau ez da futbolekoa, baina duela gutxi egon zen, justo mundiala astear zegoela, apur bat lehenago, New Yorken kedada bat, 6-7, eta ospatu zuten ekainaren zazpian, Zideia ona. 6 eta 0 zazpietan, eta zegoen pila bat jende globoekin de 6-7, eta egin zuten horrela. Deneko batera. 6-7, bai. Baina ordu konkretu bat, esan Bai, duzu... 6ak 0 zazpi. Goizeko? Ez, uste duzela ratxaldea. Claro, haiek PM eta Karo, hori. esaten duten SPM. Ja, tío. Eta hori, eta gero ere nahi nuen komentatu, daudela famatu batzuk direla oso zarrak, eta daudela konkretuki 3 famatu daude gehiago ziurazki, baina bueno, ChatGPTek esan dizkit hori, gero Clint Eastwood, Bai. Mirta Legrand, Argentinako aktriz, Aktoresa bat, edo aktoresa bat. Zekit aktore Eta, esaten den, ez? bai, eta gero galdu dute Euskal Herrian, deitzen dela, Ibone Belaustegi Goitia, dakizuen orden, izan zen... Bai, ez da, existitzen da, bale. Euskal Herriko lehenengo, joan zen Espainiako selekzioarekin, lehenengo emakume olimpikoa, de trampolin saltoa, Trampolín? bai, Pistinara? salto de trampolín, Osea, pistinako saltoa. eta ditu jartzen zuen ChatGPTek izan dituela 300 domina olimpiko, ez dakit hori posible den. Nik pentsatzen dut ez. ChatGPTek esan ditxarto. Baina, bueno, Ibone dagoela bizirik eta igual dago hauen txuten, osea, que Ibone, musu bat. Eta jazta. Bai, oso ondo. Datu kuriosoak egin Oso esan. kuriosoak. Ni saiatu naiz informatzen ere, baina gauza oso teknikoak bakarrik enteratu naiz. Posesioak eta Ja. fueras de juego eta horrela, uste dut ez dela tokia, hau ez. Ez. Kontatzeko Ez, oso niri guzti hauek. gustatzen zitzaidan lehen, ja orain ez da egiten zutela, nola ditzen da, patioetan eta egiten zuten ere. Irabazten, osea, sartzen duenak azkenengo, lehenengo gola irabazten duela, hori nola ditzen da Gol, urrezko gola, edo? Gol de oro, bai, urrezko gola. Eta gero dago zilarrezko gola. Eta zilerrezko gola zer da? Sartzen baduzu... Ez que si kamerek daude hor. Esan, bai, claro. Bai. Amaitzen dela, hor. Lo que le pasaron a la Besda. A la Besda. Eta bestea da, amaitzen da hor. Prorrogaren lehenengo Vale. Sartzen baduzu gola, jolasten da prorroga amaitu arte. Prorrogaren lehenengo zati amaitu Hori da, zati hori amaitu arte. Eta gero dago brontzezko gola. Ba, hori Sartzen ja kendu baduzu, dute. galtzen duzu. Ja ez dago gol de oro, no? Ez dago? Orain da prorroga eta gero penaltiak. Amaitu zen a la Besekin gol de oro. Benetan? Igual jarri aldi da kamarak hemen asaltzera gauzak. Bai, badakizu zergatik ze seinale den gol de oro amaitzea? Ja orain arautzen duela legedia guztia burgesiak, zen ikuzut gol de oro asmatu zutela txabalillo batzuek patioan jolasten. Eta bai. orain ja
burgesiak arautu behar duen eskirol guztia desagertu da gol de oro. Orain arauetaz ari garela, gero zegoen Ibai Llanos eta hauek saiatu ziren edo jarraitzen du. King League. Bai, Kings League. King League. Atera kriston lege zumbatuk egiten zituzten. Ja. Kartago ateratzen dut eta 10 segunduz argi guztiak itzariko dira eta baimenduta dago norbait jipoitzea. Eta horrela, no? Zen, antzeko bai, nik ez beri guztien, baina zeukan, bai. Tal cual, gero eski Ibai Llanosek ere egiten zuen pilla mundiala eta horrelako gauza. Eta Globo, no? bai, egia da. Aipatu duzula eskolako patioa, nire beste anekdota, pues, batzutan komentarista nintzen, baina beste batzutan jolasten nuen, bai, claro. Eta bat zegoen joku bat zela el mundialito, ez? Bai. Ez egon? Gure kintan guztien jolasten Bai. zen, zu zinen selekzio bat, eta pues, orla, bat kontra bateko partida moduko batzuk, edo? Mundialito jolasten da? Bai, no? El mundialito. Pues orain dago jolasten el mundialazo. Hori da. Eta kapituloen helburua izango da, nik etengabe eduki duan hausnarketa da, bai anuntzioetan, bai abestietan, bereziki mundialen abestietan saltzen den irudi hori de munduaren batasuna, Bai. kirolaren bertute guztiak denen artean elkarronatzeko, benetan atzetik dagoena dela burradoi Bai. historikoa. Troen horretaz arituko gara, baina lehenago nahi genuen repasatu mundial konkretu honetan gertatu Hori da. diren hainbat Highlightak, gauza, ez? baina highlight onak, ez highlight. Osa, partiduak ez zaizkigu interesatzen. Guri interesatzen zaiguna da mamia Nik dituzten dena den gauzak. ulertzen dut, neurri batean, mundiala izatea, futbol saletuaren txat, zerbait polita ere izan, osea, polita, errondo saltzen naizen, ez dut justifikatuko atzean dagoen entramado guztia, baina nolabait herrialdeka antolatzeak eta herrialde bakoitzeko honena juteak ematen dio toke bat, zure klasearen, no, patioko giroa ematen dio, apura txovinista dela fondoan, baina zure herriko jendea dago jolasten. Ez? Bueno, ja. Eta orduan da apur bat, beste futbolak egiten du ligetan, enpresa funtzionamendu txala denez, diru gehien duenak irabazten du. Ja. Hemen badago puntu hori de herrialde bakoitzak ekarri duen honena, eta bertze gertatzen den. Egia da diruak ere kriston eragina duela, baina uste dut jendeari heltzen zaiola sentimendu hori, eta orduan pues, Ja. pasioak pizten dituela. Egia da hori ere gehiago gertatzen dela herrialde txikiekin ez daukatela azpiegiturarik, futbolariak ez direlak famatuak, ez daukatela diru askorik, eta jendeari horrek ere eragiten dio sentimendu bat, jendak nahi du irabaztea talde txikienak, normalean. Bai. Dena den, ez da guztiz demokratikoan ordan mundialera, zen niri ez didate probarik egin. Baina zuri esan dizute komentarista bezala, joateko eta zazen ez etzen eugalako belarri jana. Hori da. Ez baina, nahiko balute benetan jakin Claro. herrialdeko honenak, egin beharko lute zuten. Bat kontra bat, jandu guztia. Eta gelitzen diren azkenengo amaikak doaz. Bai. Zenbat partidu, ezin dena inbeste partidu egin beharko, no? De hecho, mundu osoa borroka, hori esaten da, no? 6 pertsona bakarrik garaitu behar Bai. dituzu munduko borrokalari horren izateko. Ez horrela da, ezagutzen. Ez, beretan egin naiz, Ah, bai. Claro, porque da Vale, bai, exponentziala. ja. Zoaz erdiak zatitzen. Hori da, esaten dutenan bezala, tolesten baduzu horri bat, ez dakitzen badian, amala Hogei, gual bai, hori da. zarela Ilargira. ilargira. Bai, egia da. Bai, peritz eta porrotzen zientzia. Bueno, komentatu highlightak, ditugu bai. highlightak. Highlightak. Zuk jarri duzu gauza bat, eskulturak botatzearena, hori Bai, idatzi duzu zuk. bai. Ari nintzenean lehenengo irudiak jarraitzen eta mundiala hasi baino lehen, bereziki Mexikoko hiriburuan Bai. gertatzen ari ziren gauza distopiko guzti horiek. Hiriaren bastante erdialdean dagoen estadio bat hasi zirela inguratzen horrela tipo Star Warseko estetika moduko batekin, muroak eta muroak ipintzen. Eta sortu zen giro bat hor, nahaztu ziren ere bertako zeinbait mobilizazioarekin. Irakasleenak eta horrela. Irakasleen mobilizazioak desagertuekin dagoen problematika guztia. Eta pues, gauza hauek dira demostratzen dutenak mundialaren itxura horren atzean dagoena dela, betikoa, horlako industria kultural bat, sekulako baliabideak dituela jendearen bizitzen gainean bere movida egiteko. Bai. Eta hor, de repente, pues, egin zituzten horlako Cristiano Ronaldo, Messi eta Erraldoi moduko batzuk, eta jende hor, eta horatu zidan, pues, horlako altxamendu dekolonialetan dagoen rollo hori de konkistatzailearen eskultura lurrera bota. Pues, kasu honetan da Messiren eskultura. Hori da. Eta gertuko zen norbait, Messi ez. Oso zarra dela, ja. Eskultura bitxiak ziren, ze arropa eta gizakia separatuta zijoazten. Ja. Eta, bueno, ez da egitzen puntuter arte izango Aldia ziren zurgon realistak. lapurtu kamiseta. Bai, Urrezko kamiseta. esaten nuen nik gehiago, a ber, fraken azpian zer egongo den. Ja. A ber, ze puntute arte
Futbolarien eskulturekin hai un tema, Cristiano Ronaldoren eskultura bat aireportu batean, Messiri ere ez dakit Eta normalan Indian edo ez dakit nun egin zioten. zera museoetan eta horrela agertzen da, en plan, oza, dira superitxusiak. Bai, Pues nik hori nahi nuen komentatu, prozesu dekolonialekin lotuta, ez dakit ikusi duzun, baina dago publikoan ere, beste pertsona bat, República Democrático del Kongokoa. Jendea dago ASR Kongo eta República Democrático del Kongoren artean, jendeak ez duelako bere izten eta TikToken dabiltza jartzen Kongoko bandera, baina mundialan dago República Democrática del Kongo. Nahiko orokortua dela, jo que se, Afrikarekiko dagonez jakintasuna, asolagakeria, eta orokorrean mendebaldean daukagun jakintza falta totala. Orduan, bueno, dago pertsona bat publikoan, dagoela imitatzen Patrice Lumumba izan zela República Democrática del Kongoko uste dut lehenengo ministroa eta bueno, egon zela borrokan Belgikatik prozesu de kolonial guzti horretan eta egiten duena pertsona honek da jartzen da publikoan lehenengo hilaran ikusi duzu hori eta egoten da 40 minutu izi bere eskultura bezala eta hori, protesta politiko bezala. Eta Patrice Lumumba zen lider hori, ez? Gaur bertan ikusi dut, 2 hilabetez bakarrik egon zela gobernuan, gero horlako ziak sustaturiko altzabendu batean bota zutela, akatu zutela. Bai, berak eskatu zion nazio batuen erakundei laguntza gelditzeko zeuden sarraski guztiak, eta zioten laguntzarik eman, eta eskatu zion gero laguntza sovietar batasunari. Eta betikoak eserretu ziren. Eta esan zuen, honek dauka... Bai, eta horrelako kasuak, literalki dozenaka daude Afrika osoan zehar, horrelako prozesu, subiranotasunaren aldeko prozesuak, ziak guztiz interbenitzen dituela, eta garbitzen duela jendea, a fuego. Hau, txiste bat sartzearen, bueno, justa hau eta gero ez da, lidera ditzen da Patrice Lumumba, eta hori animatzen egon zen lehenengo ditzen zen Lumumba bea. Eta uste dut, debekatu diotela puntu batetik aurrera, zelaietan sartzea, edo estatu batutera joatea denalakoa, baina, horrelako berriro ere ekintza interesgarri batean, beste batek hartu du lekukoa, eta beste bat da orain jartzen dena. Orduan, da Lumumba, baina ez da Lumumba bea. Bera, lertzen. Da Lumumba berdina, baina ez da Lumumba bea. Izango bazina giputxea, gelduko litzateko beto. Bai, orokorrean, programa hau beteko dituko zen giputxiak. Ja, bueno. Ez dut uste. Kritikatuko gintuzketen gutxiago. Hori gira da. Kabroiak. Kabroialenak. Beste anekdota bat. Importantea, justo Mexikoko kasu horretan, horrelako publizitate pantalla erraldoiekin, pantalla ez digitala, baizik eta horrelako xafla publizitarioekin, jendearen etxeak tapatzen. Hau da, kapitalismoaren funtzionamendu normala, ez? Arazo estrukturala eta pobrezia estrukturalari aurregin beharrean, tapatzen dugu, eta jartzen dugu hor, ez da egitzen publizitate klase, datozen turisten azkaberri guztiek, eta edabidek ez da esaten ikusi, zein den errealitatea. Eta omen egon da, hiri osoa obretan, erritmo frenetiko eta jasanezin batean, bakarrik, hori, hotel eta bestelako azpiegituretatik estadioetarako bideak bikain egon daitezen eta metro sistema herriak ez da egizer, eta beste guztia, pues, a la mierda. Da uste dut Mexikok movida handia, gobernuarekin da Mexikoren 3. mundiala, ez jolasten duena, baizik eta Mexikon 3. aldia da mundiala, eta uste dut dela 3. Ez que datuek liatzen dute, da lehenengo aldia, ez dagoela kriston movida gobernuarekin. Ze uste dut lehenengo aldian, egon zela katastrofe natural bat ez dakit zer izan zen, eta jendea zertu zen pila bat gobernuarekin. Bigarrenan ez dakit zer. Eta honetan, apur bat presidentak bere burua zuritzeko, ez da joan lehenengo partidura, eta eman dio bere lehenengo sarrera ume indigena bati joateko bera, ez dakit zer. Baian, susto hartu du ume indigenak, ez? Hartu dute oianetik, txiste bat da, hartu dute oianetik, eraman dute bera. Probate bitu palomitak, Coca-Cola edan du eta ez hau utziko dugu, ez? Bai, hau moztuko dugu. Moztuko dugu? Ez broma da. Bueno, ez dakit jongo gara ikusten, ez? Oia, da como el chiste de zugartzen duzu me victoriar bat, jartzen duzu TikTok ikusten eta emango dio zerbaitik buruan. Bai, egia da. Zer gehiago dago komentatzeko? Gero, hori esan duguna lehen, ari dela sortzen horrelako atxikimendu oso polit bat, talde txikiekiko, egon zen Kurazao, eta Kurazaok momentu batean aguantatu zituen 15-20 minutu Alemaniaren aurka bat,
empatatzen, sartu zuten gol bat, eta zegoen entrenatzaia negarrez, gero Paraguaik eliminatu du Alemania, porque Paraguai, el portero, hori da, gero Cabo Verde, Bozina, dakizun orden, da Cabo Verdeko porteroa, dituela 40 urte, egin zizkion 8 geldialdi Espainiari, eta orduan Espainiak ez zuen irabazi, eta, bueno, eukizituen derrepente jarraitzaile pila bat. Tipo, 5 milioi jarraitzaile ordu betean, ez? Baina, ere, uste dut gero azizela como jarraitzen neskak eta horrela en plan nahizuela. Rollo porteroak, rollo Casillas, es justo, hori da Casillas en memea. Rollo portero eta portero de discoteca ere bai, doble portero. Zer hori gehiago komentatzeko, de highlights? Gero highlights, japoniarrak, izan direla como mundu guztiari, ez dakit, mundu guztiak nahizuela Japon irabaztea, zehazten ziren. Garbitzen dutelako aldagela, ez? Gero usten dute aldagela garbi, eta jarratzen ematen dituzte eskerrak. Ikusi duzu... Futbolariak persona normalak bezala portatzen direnean da, como, ostrat, hau irabazi barko lukete. Baina gero jendeare bai publikoa eta horrela, saletuak Japoniakoak azten dira estadioa jasotzen eta horrela. Ikusi duzu Inazuma Eleveneko meme bat. Dela, eske jolazten zuen Brasilek Japonen aurka eta Brasilek eliminatu zuen Japon. Eta dago Inazuma Elevenen meme bat, Inazuma Eleven dira japoniarrak, protagonistak. Eta jolazten dute Brasilen aurka eta esaten dute. Pero si ganamos a Brasil, toda la gente de Brasil perderá sus casas. Eta esaten du protagonistak. Pues justamente por eso tenemos que ganar. Eta orain, errepikatu da memea eta Brasil irabazi du Japon. Baina zer dura dago... Osea, dago Inazuma Elevenen barruan etxe bizitzaren arazoa? Ja presente? Ez, baina uste dago la terramaren bat, apokaliptikoa, zein Inazuma Eleven da oso apokaliptikoa munduaren amaiera, ez dakit zer. Ez du jarraitu. Gertatuko zen zeo zer, baina gogorarazi dite, como 2016ko Rio de Janeiroko mundialera, pues jendeak galdu zituela beretxeak literal, jendea bota zituzten fabeletatik, eta hori guztia. Pues mitiko. Eta gero Japonekin dago kontu hori, epe luzeko plan bat dagoela, ez? Ez duzu hori zukidatzi? Bai, esan. Ez ez dakit oso zer den. Baina nik jarrut besta gauza bat, Zenik entzun nuen, Japonek omen duela plan bat, edo ez dakize urtetan, egin zutela plan bat, 50 urteko epe batean mundial bat irabazi behar dugu. Tipo... Osa, sartzen dela plan ekonomiko Claro, baina zentzua du horrela planifikatzeak. Nahi baduzu planaldi bat futbolaria, humorzara gutxinaka. Bai. Eta azkenan produkzio kapitalista ere da kirol produkzioa, hor egiten duzun inbertsio guztia. Bai. Gero hitz egingo du geopolitikoki horrek ere ze oi hartzun daukan eta horrela. Gero, diregitet, grazia, ikusituzu estatu batuarrak ez dakitela animatzen. Ez daukatelako kultura futboleroa. Bai, plan, I believe that we will win. Baten dutela, tipo monitoretzako... monitoretzakoak, oza. Bai. Alderatzen duzu bereziki Europako... Hori da. Intxadekin eta, pues, gelditzen dira puru bat bigun, ez? Jefea bezala. Eta gero komentatu behar dugu txaman hori, ganako selekzioak... Txaman literala. Bai. Bueno, ez dakit deitzen den txamana den izen teknikoa, baina, bueno, daukatiko konjuroak egiten dituen pertsona bat. Eta ari da konjuroak botatzen beste taldeei, jolazten zuenan Ingalaterraren aurka. Botazion Harry Kane dela Ingalaterrako como aurrelaria topa konjuro bat, eta orduan ez zuen sartu golik. Azten da hor zelaian egiten, hartzen ditu landare batzuk, hautsa, azten da hitz egiten jainko egin eta horrela, eta hori egiten ditu konjuroak. Eta orain arte funtzionatu du. Eta funtzionatu du. Eta orduan, ostiralean jolastuko dute Kolombiaren aurka. Vale. Bueno, ez dakigu hau aterako, bueno, ja igual jolastu dute, hau ateratzen denerako, baina bueno. Eingo dugu aurreko izpena. Hori da, irabaziko du ganak. Venga, ados. Baina nik ez dut ulertzen, zergatik egiten duen konjuroa, ja badakigu irabaziko duela Kolombiak. Ze nik jartzen dut interneten eta jartzen du, gana Kolombia. Que no... Ostra. Ja da pura txiste... Ez, gustatu zait. Aitaren txistea. Aitakeria... Bai. Eta hori, kolombiarrak daudela, euren, bueno, daude... Hauren hautsak arrotzen ere bai. Estoa egiten, Ama Virginia bati, gero Montserrateko ume bati, ari dira otoitz egiten, Twitterren ari dira ere euren jainkoa inbokatzen, eta orduan egongo da, gerra bat, jainkoan artean. Dela mundua, hori da. Guapo luego que tipo Grecia contra Noruega. Hori da. Poseidon. Tipo Olimpo. Hori da, bai, tal cual. Ez baina... Jartu da nola de repente mendebaldeak eta berikuspegi zientificista nahi duzun guztia
hori regulatu behar da? Txamanak regulatu behar dira? Ze, regulatu nahi baduzu ari zara aitortzen horren baliozko, osea, horren errealitatea? Bai. Ez dakit ze jarrera eukidote duten horrekin. Eta gero nahi duen komentatu ere mundial guztiak daukate maskota bat. Ez dakit doan herrialdeka, baina mitiko ez duzu gogoratzen pulpoa. El pulpo pol. El pulpo pol. Baina hori ez mundialaren maskota, ez? Ez Espainiaren maskota egite zituela aurre ikuspenak nork irabaziko zuen. Eta gero jantzuten, ez? Bai, ez dakit, igual gero joan zen Galiziara. Eta aurten zein da maskota? Aurten maskota ofiziala da ahate bat, deitzen dela Merlin, Donald Trump, deitzen dela Merlin, dela ama batena, oparitu ziola bere semeari duela 2 urte, eta Mexiko defendira como omen dira mitikoak zedoaz saltzen freskagarria, kura eta horrela, eta doaz ahatearekin, vale. ama eta semea, eta doa ahatea atzetik kamisetarekin, Mexikoko kamisetarekin. Osea, ate bat, Mexikoko deitzen dela Merlin, hori da. Doa ama seme batzuekin freskagarriak saltzen. Hori da, eta orduan da como oso famatua Mexikon. Eta orduan hasi da egiten birala, egiten dizkizte elkarrizketak eta egiten da... Gero... Ba, gian guk baino gauza sendoagoak esaten ditu mundialari. Fijo zuk baino beto komentarista bezala partietan, igual esaten duela. Eta registratu behar izan du amak como propiedad industrial edo ez dakit zer, eta hasi dira egiten pelutxeak, oza, markak ere egiteko propaganda Merlinekin. Jo, pues orain ja dago magoa, Leroy Merlin eta ahate bat. Ja, Kriston Naspi jaukiko dugu zentro komerzialera guazen urrengoan. Beste gai bat mundialarekin, abestiak. Zein da urtengo abestia? Pues egin du Shakirak. Berriro ere? Bai, nik ez dakite, oso ondo zein, ez dut, entzun dut behin edo horrela. Baina Shakiraren guaka-guaka, bai. Esan dugula sarreran, dago teoria bat, nire lagun batena, dela... Creepypasta bat? Ez dut, dela komunista, abestia. Abestia? Bai, baina Shakira ez da komunista, ze dauka abesti bat, deitzen dela no creo, eta esaten du, no creo en Karl Marx, ni de palo. Te lo juro, te lo juro, esaten du, no creo en Karl Marx, bera abesti batean. Benetan, esaten du, sinisten ez dituen, gero kamarak bestela maten dizkia zu 20 euro, bale? Venga, dos, apostua. Hemen apostuak sustatzen. Bai. Nire esan didate, egin dituzte orain mundialean, bueno, esan didatik, uste dut, hidratatzeko deskanso modukoak, eta sartzen dituzte hor anuntzioak de... Gana. Eta gero saltzen dute izango balitz bezala, gero hartatzen da, Haitiko selekzioa, egon zen harrituta, hidratazio pausan, ez daukate ur potablerik, eta orduan ez dute inoiz, ez dute inoiz ikusi ur, nola da? Transparentea, eta euren ura edaten dutela, baina dagoela como zikinduta, eta ze ondo hidratazio pausak, baina gero esango dutatu bat, baina hidratazio pausei eskeru uste dut irabazi dutela estatu batuetako telebistek. Askoz diru gehiago, ez? Dela txantxullo bat, jarraitzeko diru egiten dela, azkenengo helburua da gutxienez guztia dinamizatzen duen motorra. Hori da. Bueno, pues, egia da. Shakirak... Paul Sartre tampoco. Egia da. Baina, segertatzen da Shakirarekin? Osea, nork aldetu dio... Dela Rosalia bezala, que no creen ningunismo. Esaten du hori Rosaliak. Ostra, egia da. Shakira ere bai. Bueno, hori, eta nire ere gustatzen zait, ze aurten herrialde bakoitzak aukeratu izan du bera bestia. Hori enteratu zara? Bai, gurea da, mendikate honek lotuta puntatakatan. Ez? Osa, Euskal Selekzio... Ez. Egin barko nuke... Euskal Selekzioa jolazten duen egunean, ondora baki barko dugu abesti. Hori da. Zendik imaginatzen dut, zune edo zer jarriko dutela. Bai, hori egia da. Bueno, pues hor bakoitzak dauka bere abestia, eta adibidez Inglaterrak dauka Wonderwall, hori ikusi duzu. Bai, jarri dute? Bai, ze dauka historio bat atzean horrela como unkigarria. Bai, edo zein festetan agertzen dela gizajo bat. Petardo bat, nahi duela txortan egin eta ateratzen du gitarra, eta beste. Hori da inglesa, baina da, hori dator Ariana Granderen atentatuetatik Manchesterren gogoratzen duzu. Ariana Grandek egin zituen atentatuak, ziztitut gogoratzen. Ez que gorrotatzen ditu inglesak, zebera da estatu batu garra orduan. Ez baina bere showetan egin zuten, ez? Bai, Manchesterren egin zuten atentatu bat. Eta, baina, ze tendentziako atentatuak? Jihadistak? Bai. Bai, jihadista espainola balitz, zemuluke, Ariana Grande.
Ariana Grande. Terroan jendea ezin enteratuko, ez? Bueno, horrek zela dura dugu mundialarekin. Zeudenan egiten Manchesterren funeral bat, bai, como omenaldi bat biktimei eta horrela, andara bat gero izan. Aldako egon ziren? Ez nekien, Pila bat. Ez nintzen gogoratzen egia esan. Hau postuko dugu mila aldiz. Bueno, pues hil zena jendea, gero zeuder egiten omenaldi bat, eta andara bat, hasi zena besten, nola izen da? Don't look back in anger. Dakit zein den. Eta gero, hau ja da, harreman random bat, ez dakit Inglaterrak galdu zuenean aurreko mundialean edo Eurokopan partidu bat hasi zen jendea berriro abesten hori. Eta orduan Gallagher anaiak zeuden como jodago jende futbolaria Oasis reklamatzen eta dira Manchester Citykoak eta esan zuten Manchester City irabazten duenan Champions bat bueltatuko da Oasis eta orduan bueltatu da Oasis. Horregatik? Eta horregatik jarretzen dute Wonderwall. Eta gero daude batzuek daukatela pila bat aura en plan, pues yo que sé, bueno, pilla bat aura, Eskoziak daukala de no legend da 500 miles edo hori. Ah, vale, uste nuen gaiten abesti klasiko esaten zenura. Bai, queda como del rollo. Gemelo, gero, Australiak dauka ACDC. Vale. Eta gero, de repente, Espainiak dauka La Graciosa. Hori da, Kebederena. Bai. Espainiak dauka... Bai, ez dauka como epikarik. Ez dakit esan da zein den. Kebederen berrietako bat, ez? Sweet M, rapero, eskuinera bortizki joduen rapero desgraziatu horrek egin du abesti saiakera bat ere. Gainera, tipo nazkagarri bat hor, espainolista, Winamax edo ez dakit ze apustu etxeren publizitatearekin. Rebentatu dutela, Mr. Egok rebentatu duela. Ruineme. Bueno, eta gero dago, zure, o sea, gure lagun, podcasteronen laguna den, el de, ¿por qué usted no se acaba ya la puta guerra? Horrek atera du bere propioa. Ah, bai. Dela, vamos a España, ¿no lo da? Vamos a España, hay que salir a ganar. Vamos a España por el segundo mundial. Oso ona, o sea, oso horik entzuteko modukoa. Zuk zabesti jarriko zenuke himno ofizial bezala. ¿Euskal selekzioarena? Espainiarena. Jo, ez dakit. Nik vamos a España por el segundo mundial iruditzen oso ona. O sea, ez dut irudikatzen inork hobeto representatu dezaketik ze sentsazio transmititzen dira niri orokorrean Espainiar selekzioak. Niri gustatzen zait bat Gasteizkoa raperoa aspaldikoa ditzen dela Fat Fish, dakizun orden. Bai, claro. Norte a sur, España huela culo, izquierda derecha. Hori da oso ona, Ekarri bar genuen bueno, ez dakit. Bai, ondo. Bueno, gaude esaten tontakeri asko, saltatzen dugu. Venga. Eta nik esan nahi nuen, que justo nengoen hor begiratzen mundialeko aztok, eta gertu zait Monty Pythonen partido mitikoa Alemania Greziaren aurka. Filosofoen partida modu. Eta gero konturatu naiz dagoela jokalari bat Brasilen egon zena ditzen zela ere Sokrates. Bai. Sokrates doktorea. Hori da, Sokrates doktorea. Eta daude similitude asko Sokrates doktorearen eta Sokrates filosofoaren artean. Ze Sokratesi, Brasileko doktoreari, gustatzen zitzaion, bueno, aldarri politikoak egitea eta horrela, eta jolastu zuen klub batean deitzen zela Corinthians, eta saiatu zen klub horretan, ez dakitze puntura arte, egiten como futbolaren langile kontrola. Bai, ez? Egiten asamblada bat klub horretan, entrenatzaileak, gorputz teknikoak, jokalari erabakiak hartzeko esto. Eta gero Sokratesi gustatzen zitzaion asko joatea agorara, asambladara, txapa ematera. Bueno, bai. Gero begiratu dut ere, hau zegoela Sokrates Brasildarra zegoela gobernuaren aurka, deitzen ziotela atentzioa, Sokrates besteare bai. Kristo mobidetan sartu zela, ez? Hil zen zirrosi batengatik horrela raroa. Ez zuen esan, uste dut esan zuela, Korinthiansek zeo zer irabazten zuen egunen hilko zela lasai. Bai, bera hilko zela lasai, igande batean, eta Korinthiansek irabazten zuenean, eta gertatu zen hori. Hori nola saltzen dut? Ez que nik ustutela Sokrates Greziakoa berpiztuta. Bai, ez? Bai. Mitiko esaten duen bezala Ferrari eta Mesut Özil daukatela kristonantza eta justo Özil jaiozela Ferrari hil zen urtean, horrelako zeo zer da, no? Hau zaturrio jartzen ari da. Bai. Txamanak, berpizkundeak. Tal cual. Zegit zerba gehiago alden esan mundialari buruz. Egia esan, importante nahi hitz egin dugu. Bai. Highlightak esan ditugu. Zuk nor guzti duzira baziko duela, benetan. Ez que ez nago, partidoak. Da mitiko de kuñau izatea beti, ojito Belgika. Pues aurten kuñatuak dago izaten, ojito Noruega. Noruega jarraitzen du. Ojito Noruega, no? Hori izaten du jondeak. Badakizu ekin nuela amesgaizto bat jalanekin, aurrekoan.
Nola... Dakizun orden jalan mitiko rubio horrela. Rubio gigante bat, hile luzea. Dakizun orden. Bai. Ematen duela beldurra. Ezagutu nuen ara euskaraz batean. Etorri zela... Bai, dauka barbegi bitxia. Nire matez beldurra. Pues nengoen ni ies egiten, nire ametxean, ez dakit zergatik. Osea, da mitiko cameo, osea, ametxetan derbente norbaitek egiten duela cameo bat. Bai. Pues derbente sartu nintzeko basulo batean, eta ez da broma, eta zegoen jalan jaten tipo hanka bat, pertsona batena, izango balitz bezala una pata de pollo horrela. Ostra, Eta, pues, amestu Erdoan bai jarraitu duzu mundiala, ez? Bai. Apesa iztoak, egitzea futbolari zehatzekin hori beste maila bat. Ez que jalanek niri emate beldurra, Ega, ba. Bueno, darmagu hemen kasi ordu bete hitz egiten, eta konturatu gara, bastante ari garela perlatzen erduan. Saiatuko gara zentratzen kapituloaren helburuan, zela, mundialari buruz hitz egitea, ez hainbeste bere konkrezioan zer ari da gertatzen eta nork irabaziko du eta bla bla. Horretarako juntzait beste edozein programetara. Guk nahi dugu hitz egin apur bat, zer suposatzen du mundialak sozialki edo nola ulertzen dugu guk gizarte kapitalistaren orokortasunean. Eta orduan, ekarri ditugu, hainbat hausnarketa. Bai. Nik uste dut, importanten da guretzako ulertzeko dela, industria kulturaleko elementu bezala, ez? Eta horren barruan berezitasun batzuk ditu, saiatuko garenak orain aztertzen. Hori da. Alde batetik, Martinek komentatu du lehen, baina bai saltzen da horrela kirolak izango balitu bezala berezko balio positibo batzuk, gai dena jendea juntatzeko, gai dena inkluso batzuetan arrasakeriarekin amaitzeko eta horrelako burradak. Egia da, esaten da, Bai. Orduan, bueno, guk nahi duguna defendatu da, kirolak munduko gauza guztiek bezala, ez daukatela berezko baliorik, baizik eta direla somenpeko dauden egitura sozialaren araberakoak, kasu honetan gizarte kapitalistarenak, eta bar. Zer gertatzen da kirolarekin beste gauza guztiekin bezala ja urte asko dituztenak? Kapitalismoak gain hartzen dituela eta kapitalismoa dela asimilatzeko kirola bera ere. Ze kirol mota desberdinak sortzen dira askotan langile klasearen edo inkluso gizarte aurre kapitalistetan herriaren forma ludikotik, denbora pasatik... Nola sortu zen futbola? Zugolatzen duzu irukiak Romeo eta Julieta kapituloa? Jolazten zutela futbola letxuga ondoko batekin. Bai. Uste du baietz? Ba hori da fake, fijo. Ja. De hecho, Romeo eta Julieta italiano dira. Bai. Bueno, berdin da. Bueno, pues esaten zutena zen adibidez, pues, futbolaren garapena ematen dela Inglaterran, baina testu inguru oso konkretu batean, non jada langile klaseak konkistatu izan dituen baldintza minimo batzuk, daukan igual 8-10 orduko lanaldia eta hortaz deskantxo oso minimo bat, eta deskantxo minimo horren bitartez dauka aisialdirako tokia, eta poliki horrelazten da jendea futbolera jolasten, eta bar. Adibidez, ona Euskal Herriera heltzen da, industria siderurgikoaren bitartez, mitiko Altos Hornos de Bilbao, Aliron, hori da. Olairon, Aupa Atletik, eta... Eta Erreala, eta Osasuna, eta Alavés. Badezpada. Bai. Eta uste dut, nola da, Irungo taldea ere da como bastante, no? Hortik dator ere. Bueno. Industrializazio girotik eta. Bai, sin más. Ondo, importantea da. Bai. Baina, bueno, zer gertatzen da, poliki kapitalismoa modernizatzen doan bitartean, kirola ere, bilakatzen dela gizarte modernorako, sarbiderako ikur bat bezala, eta poliki kirola doala profesionalizatzen. Alde batetik, azten delako izaten kapitalismoaren oso menpekoa, eta ja kapitalismoa azten da arautzen kirol hori, futbola kasu honetan, eta ja abolitzen da el gol de oro, hori asmatu dut, baina horrelako zer. Eta gero bestalde, kapitalismoak ere aurkitzen dituelako merkantzia berriak ekoizteko. Kirolariak ematen dutenak espektakulo zehatz bat, rekorrak, kirola dago oso bideratuta errendimenduari, rekorrak gainditzeari, eta bar. Orduan, karo, gaur egun kirolaren forma dago guztiz desbideratuta, originalki kirola izan zen horretaz. Bai, izan ziteken zerbait horretatik, ez? Hori da. Dela, guztiz, ba hori, espektakulora bideratzeko zer, emaitzak sortzeko zer, kiroltan beti dago rekord bat, asmatzen dituzte pila bat rekord superkonkretu ez daukatenak zentzurik, eta horren arabera... Trantxe horretan da, sekulako esparru ekonomiko bat mugitzen duen sektore bat, ez? Ez bakarrik talde mugitzen duten dirua, baizik eta patrozinioak, irudi baimenak,
azpiegitura, rollo guztia, dago, osea, kriston merkatu totxo bada. Bai, dago ere etengabe bideratuta marka hobetzera eta kirolariak askotan ez du ez da lehiatzen bestearekin, baizik eta lehiatzen du bere buruarekin. Baina hori positiboa da, ez? Bueno, esaten berberako bere buruarekin. Ez, broma. Kapitalismoan bai. Bueno, igual ezakit. Esaten da ere horrek baldintzatzen duela eta aldatzen duela asko jardun fisikoa nola ulertzen dugun, ez dakit zentzurik leukan kulturismoak beste gizarte mota batean, por ejemplo. Ja, esker muturrera ematea giza gorputza. Edo askotan esaten dut ere gaur egun indartsu egotearen gorputza aldatu dela asko duela urte batzuekin indartsu izatean zen horrekiko, eta bar. Hori alde batetik, eta gero aldaketa horren bitartez ere kirolak bere horretan dakarrena da despolitizazioa, zentzu askotan. Bai, niretzako hori da industria kulturalaren parte bezala ulertzen baduzu futbola, pues izan behar da zerbait entretenitzen duena, eta gainera aldentzen duela banakoa bere realitate soziala ulertzetik. Orduan ematen dizu zerbait hortik ikusi dut irakurrita klasikoa da El opio del pueblo. Hollywood den neurri berean da, ez? Bai. Orduan ematen dizu nola bai, zure egunak entretenituta eta problematika sozialitatik aldenduta bizitzeko aukera bat. Gainera, justo kirolen kasuan eta mundialen ere oso nabaria da, ematen dizu identitate bat eta etxai zerrenda moduko bat, ez? Arerioak direnak, baina etxaitasun ere heltzen direnak. Askotan ere ikusten dugu nola kirola eta batez ere futbola dagoela oso bideratuta publiko maskulino bati, nola den como frustrazioak kanalizatzeko bide bat, daude pila bat estadistika, adibidez Ingalaterran nola igotzen den indarkeria matxista, daukat hemen apuntatuta. Ingalaterrako selekzioak galtzen duenean indarkeria matxista igotzen da 128an, eta enpatatzen duenean edo irabazten duenean 126a. Edo espatzeko edo besterako, eta adibidez mundial honen arira Inglaterran egin dituzte kontzientziazio kanpainak indarkeria matxistari dagokionez eta horrela Inglaterran horrelako estoak. Gero ere, nola den ies egiteko bide bat beste zentzu askotan, eta gazterian oso txertatuta dagoen apostu etxeetan inbertitzean, jendeak horren bitartez ere eukitzea como esperantza bat pobreziatik ateratzeko, eta Eta hori kriston lakra da, osea, langile auzoetan dagoen, bueno, eta horregun internetetik ere, aplikazio guzti hauek apostuak egiteko, broker moduko horiek komentatzen dizutela apostu egin, hori da galbidea edozen gazterentzako, dago lotuta adikzioekin, zure kondizioa etengabe okertu derlako zorgin gurpil batean erortzearekin, terrible. Eta gero dago hor, Carlos Sobera, zuen gana, ez da gindola zen apostu. Eta Arkano, ere bai, gero esaten du. Gero barkamen eskatu zuen, Hor, nahi nuen aipatu, zuek akizu ezer den El Maracanazo? Ez. Dela 50. urteko mundialean, zeuden Uruguai eta Brasil, eta jolasten zen Brasilen, eta zen tipo jokatzen badu bezala, ez dakit. Argentinak gure aurka. Esa, irabaziko zuela Brasilek fijo. Zutan ire aurka. Bai. Vale. Irabaziko zuela Brasilek fijo. O sea, de hecho, zeuden ja partidua baino lehen ospatzen, eta bar. Eta gertatu zena zen, izan zen Uruguai, no? Uruguai. Sí, Canadá, Brasil. Baina nork irabazi zion, Uruguaik. Bueno, pues Uruguaik... Ordurako zen... Ganó 2 mundiales. Ja, ordurako 2 mundial irabazi. Baina hor esaten zuten Uruguai... Baina ziren mundiala goiek. Bai, lehenengoa bai. Lehenengoa dago eta marrekoa, no? Lehenengo mundiala, dela Uruguai. Kasondua, bairu selekzioa. Ja. Bueno, que Uruguaik ez zuen ematen irabaziko zuela eta irabazi zuen, Uruguaik. Orduan zer gertatzen da, zer esaten dute. A ber, hau nik uste dutela pur bat mito, porque ChatGPTek momentu batzutan esaten dut baietz, gero bestetan esetz, nahi jarraitu rolloa, bai esaten zuten zen, jendeak apostatu zuela bere etxea, galdu zuela bere etxea, esaten zuten eman zela rekord, ez dakit jendeak egin zuen bere buruaz beste, baina como rekord buruaz beste Brasilen, de hacia años, igual da gezurra, baina, claro, beti dagoen ez egin barden ez rekorrak irola, pues toma otro rekord. Eta hori, eta gero ere despolitizazioa azkenan individualizatzen dituelako asko kirolak orokorrean
arazo guztiak, aipatu dugun ja meritokraziaren ideia oso lotuta dagoela industria kulturalarekin. Bai, kirolari arrakastatzuak ematen dizu eredu bat, pobreziatik, esfortzuz atera denaren. Hori da, ematen du kirola dela esparru neutro bat non mundu guztia den etorri eta mundu guztiak sakrifizioz hobetu aldituen bere bizi baldintzak, gero ikusten dugu nola dagoen emakumeen kirola en la mierda, gero ikusi behar da kirola ere txikitatik dela elementu diskriminatzaile bat, oza, 8 urteko umeak mobidarekin entrenatzaileekin ez dituztelako jartzen, edo ja, askotan gurasoak ere deitzen marikon umei, oza, ez da... Lokura bat, bai. Ez da kirolak saltzen duen entorno politori, baizik eta da txikitatik entorno bastante hostil bat, emakumezko kirolean ere dago oso erratuta elikadura nazmenduekin harremandutako arazoak, eta bar, eta bar. Eta gero ere, kirolak dakarren despolitizazioaren beste esto bat da, zuk esan duzun pertenentzia sentimendu hori, dela apur bat ere adierazle, non komunitate erreal baten faltan, behar duguna da komunitate fiktizio bat, identifikatu alizateko eta gure arazoak eta gure ametsak bertatik bideratu alizateko. Zuk esateko, nire naiz Leganesekoa. Hori da. Eta gero izateko, atzo jolastu genuen apur bat txarto, eta como zizu egon zara sofan edaten Keller. Edo jendea edaten boldam azte arte batean. Edo jendea negarrez Messi dualako barzatik, bideoieko zobila. Edo jendea gabarraren ostean horren plan, bueno, gabarra buan nire bizitzako momenturik onena, baina eskarrengo egunean joan bar zara resakarekin zure lanera, eta zure jefeak jarraitzen du izaten subnormala, eta zure bizitza jarraitzen du izaten mierda bat. Egia da ere, eta berriro ez dakit asko gaiari buruz, baina futbol herriko iagoetan, estadioa bai da espazio publiko, komunitate elkartzen den toki bat, segurenik eguiko ditugula bere deje guztiak aipatu ditugunak oso maskulinizatua eta guzti hori, baina besterik gabe, masak elkartzen diren tokietan, gerta daitekela komunitate horrek edukitzea potentzial politikoa. Bai, eta orokorrean guk esaten dugu, kirolak gaur egun ditu berezko balio batzuk sistema kapitalistari lotuta, baina euka ezina da kirola dela erakusleio oso handi bat, eta zentzu horretan aprobetxatu alko litzatekela. De hecho, Sobietar Batasunean eta egon ziren eztabaida handiak olimpiar jokoetan parte hartzari dagokionez, adibidez, uste dut 36an izan zirela olimpiar jokoak Alemania nazian, eta Sobietar Batasunetik esen parte hartu eta sustatu ziren beste langile olimpiada batzuk boikoteatzeko apur bat olimpiada horiek, baina gero aurrerago parte hartu zuten beste olimpiar joko batzuetan lehiatzeko estatu batuekin potentzia geopolitiko bezala, irabazi zituen olimpiar jokoak Sobietar Batasunak, Eta hori dela debate bat ere, ez dela inerraza izatea bai parte hartu behar da edo, ez da debate bat momentu ere hartu beharko liratezken erabakiekin lotuta. Orduan. Vale. Eta hori kirolari buruz orokorrean, eta mundialera juten zehazki? Hori da. Pues mundialera joaten zehazki, ikusten duguna da, edo guk uste duguna da, mundiala dela nola baitean, ez da kasualitatea mundialaren sedea eta xedea. Eta cedea. Mundialak dauka sortzea besti ofizial playlistean dagoela Rolling Stones. Ez que dakit pila bat futbolaren. Bai. Futbol, dakizu asko, futbola inguratzen duen, ez futbolaren guztiaren inguruan. Azkenean mundiala dela, eta kirol ekitaldi masibo guztiak dira, laborategi sozial moduko batzuk, alde batetik, gizarteak behar dituen neurri horiek guztiak implantatu alizateko aitzakia batekin, askotan aipatu dugu ere, adibidez, 11Saren ostean mundu aldatzen dela, kontrol soziala areagotzen dela asko, eta bapur bat kirolek betetzen dute funtzio hori. Alde batetik estatuak kontrol handiago eukitza biztanleriarekiko, eta biztanleriak erreforma horiek onartzea modu oso normalizatu batean. Hori da apur bat mundialaren logika. Mexiko korretan ikusten zen restrikzio espazial horiek estadioaren inguruan, zu ezin zinen pasa, ez bazen justifikatzen. Hori da. Dela, básicamente, eskubide zibili eta politikoen aurka doa. Elkartze eskubidea, mugimendu eskubidea. Hori da, eta fijatzen bagara kirol ekitaldi guztien ostean beti dago aurrera pausu bat kontrol sozialari dagokionez, ez dut egingo hemen zerrenda bat, baina jartzeko adibide batzuk adibidez, bai, 2008ko Pekineko jokoen ostean, Joko olimpikoen ostean da lehenengo aldia dagoela como kristonen represioa protesten aurka. Londreseko 2012ko joko olimpikoen ostean, lehenengo aldiz ikusten dira adibidez frankotiradoreak kirol estadioen gainean
eta teknologia doa pila bat sofistikatzen zentzu horretan. Aurreko 2024ko Pariseko Joko Olimpikoen ostean ja teknologia asko sofistikatzen da, eta azten dira bideozaintza algoritmikoak esartzen, aldira automatikoki iaren bitartez jarrera susmagarriak identifikatu eta horren bitartez lokalizatu ze jende dagoen, eta dronak... Euskal Herrian bertan futbol zelaiei esartzen zaien eskubide politikoen urraketak, ezin dituzula hainbat simbolo sartu hainbat alderrikapen egin, hor hasten zara hortik justifikatzen eta gero hortik edatzen duzu gizarte osora. Hori da. Edo kontrol sistema espezifikoak adibidez salen jarraipenak egiteko, ez? Erlako atzmarkak eta bar. Adibidez, mundial honetan ere, eginda inoizko despliege polizialik handiena, da bake garaian, bake entre comillas, inoiz ez dira drona inbeste beste rekord bat, ez dira inoiz horren beste dron jarri. Baina hor, Kriston ekarpena egin du mito aroak, ere bai. Hori da. Igo da dron tasa goraino. Hori, paperik gabeko migrantek arau hauzten aurrean erabaki da zuzenean deportazioa, ez dakit ikusi duzun duela hilabete bat etxe zuriak ateratzen zuela pagina web bat deitzen dela, ikusi duzue aliens.gov Bai, zer ikusi nuen. Dela kriston lokura, azaltzen duela orain arte estatu batuetan alienak egon direla gure artean, egon direla bizitza normala egiten, gure eskoletan, gure gizartean, baina heldu dela presidente bat, alienak botako dituela herrialdetik, da pagina bat supertu, jendeak begiratu dezala. Eta egin dutena da, jarri, konteo bat denbora realean, zenbat deportazio eta aizek zenbat atxiloketa egiten dituen, evidentemente alienak dira migranteak, norbaitek ez baldin badu gertu, eta dago mapa bat, denbora realean ere, estatu guztietan, ze operazio egiten ari den aiz. Eta orain mundialaren arira, pues ikusten dituzu justo mundialeko tokiak. Zelaien inguruan, eta dago zelaien inguruan aiz denbora guztian, eta gero kriston arazoa dagoela, Kanada, Estatu Batuak eta Mexiko ez dakizer, alde batetik bestera, jokalariak, arbitroak ere izan direla jasarriak, edo zuzenan ez dietela utzi pasatzen. Orduan orokorran honek ere balio du apur bat klase garbiketarako, kalean biziten jendea kanpora botatzeko, eta bar. Hor agertzen da artikulu bat oso interesgarria hor dagoen artekan, ja ez dago, Olimpiar Jokoen artekan, eta hor jartzen du, en plan random, nik ez nekiela, Leioako EHU-a, ez dauka zer ikusirik mundialarekin, baina Leioaren EHU-aren eraikuntza erabaki zela egitea Leioan orgoian, naizelako apur bat desplazatu foko unibertsitarioa ez egoteko ikasle mugimendurik eta ez egoteko hori da. Eta bestalde arkitektonikoki ere delako asko zerrazagoa poliziak interbenitzea, dituela irtera asko, eta bar. Irigintza modernoaren asuntoa. Eta hor ere, mundialekin irigintza birmoldatzen da asko eta aprobetsatzen da ere horretarako. Bai. Aurrean ikusi nuen ere Katarreko mundiala, okerretzen nago bezala aurrekoa, egin zirela horrelako obra faraoniko batzuk, lan esku esklabuarekin, basikamente. Hil ziren 6.000 tapiko langileen. Eta gaur egun dagoela hori utzik, ez da zertako erabiltzen, evidentemente. Bai, tal cual. Orduan hori. Hori alde batetik kontrol sozialari dagokionez eta bar, gero ere, evidentemente dago zentsura, mundial honetan, mundiala reportatzera zijoazten kasetariak gelditu dituzte mugetan, eta begiratu dizkiete sare sozial guztiak eta baldin bazegoen adierazpenik estatu batuen gobernuaren aurka zijoazten kanpora. Baldin bazegoen like bat belarrijanari guztiz kanpora. Orokorrean hori. Hori da, lehenengo funtzioa esango dugu kontrol sozialarena gerora jarraituko duena. Eta beste Katarrekoan adibidez ere irakurri nuen, reel batean ikusi nuen, justo beti egiten du bat, edo ez, 28arekin, edo zer. Total, simbologia, hortzeadararen simbologia eramaten zutenak, zuzenan izango zirela deskalasifikatu. Bai, gero Alemaniakoek ere egin zuten keinu bat kexatu zirela, bai. Orduan hori. Eta gero ere mundialak balio duela pila bat aurpegi zuriketa bat egiteko herrialde genozida guztiei, ez da giza eskubide minimoenak betetzen ez dituzten herrialdei eta bar. Katarreko entrenatzaile bezala dago gipuzkoar bat Julen Lopetegi. Bai? Bai. Ez que gipuzkoarrak, ez. Gaur, lehenengo aldi egiten digur horrelako txisteak, ari gara sustatzen txovinismo salatzen ari garen.
Txobinismo patatero bat horre. Hori alde batetik eta gero bestetik esan duguna ja, ez dela kasualidade bat, momentu batean non estatu batuakek behar duen leia ekonomikoa, leia politikoaz gain, egitea mundiala estatu batuetan, eta horren bestez horrek estatu batuei dakarzkion irabazi ekonomiko guztiak. Emateagatik datu batzuk, sin más, da inoiz baino partidu gehiago dituen mundiala. Eta hori agian, horrek erantzuten diola merkatu logika bati. Hori da, inoiz baino partidu gehiago, inoiz eta ikusle gehiago, inoiz eta publizidade gehiago, eta orduan inoiz eta diru gehiago. Irabazi dira... Inoiz baino dibertsio gehiago. Hori da. Hori izaten dute haiek, ez? Ja, baina jendea gongo dako loka ikusten partido guztiak hor deskantzatu gabe, buf. Ja. Inoiz ez dira horren beste franja horario, ordu franja, eta orduan jende gehiago ikusi dezake, editoria proposere. Bueno, irabazi dira, edo aurre ikusten dira, 13.000 milioi euro dela Katarreko mundialaren bikoitza. Sarrerek balio dute 400 euro estatu batuetan, dela burrada bat. Mexikon balio dituzte 15.000 pisu mexikano dela SMI-a, Mexikokoa. Soldata minimo interprofesionala, edo ditzen den modua Mexikon. Hori izan duguna hidratazio, pausek ja dakartela bakarrik 250 milioi gehiago sar daiteken publizidadearen eskutik, eta bar. Gero ere eskulan merkea esplotatzeko da kriston aukera, beti izaten da ez, mundialak sortzen ditu ez dakitzen bat lanpostu, ez dakitzen bat lanpostu, baina zein baldintzetan, lanaldi luzeak, soldata basuak, bueno, mierda bat ja ikusi genuen Katarren nola dauden langileak, eta hemen ere ez dira egongo forma, segurtasun oso gutxirekin, eta bar. Eta gero horrek ere, bertan dakarren bizitzaren garestitze automatikoa, Mexikon adibidez gobernuak emango dizkie laguntzak etxe jabe guztiei alokatzen badute euren etxea Mexikoko mundialaren bitartean. Beste herrialderen jendeari tarla. Hori da. Horlako gentrifikazio, esplosio modu bat. Ez dator katxerro hau, rebentatzen du guztia eta badoa. Hori da. Eta betikoen poltsikoak beteta eta beste bizitza joitua. Gero ere FIFA da bastante ezaguna eukitzeagatik korrupzio kasu asko, dago oso famatua den... Baina por Dios. FIFA fifeatzen. Dago 2015ko FIFA Gate deitu izan zela korrupzio kasu totxonetarikoa FIFarena, hasi zirela egiten txantxulloak... Kromoekin. Kromoekin, ez. Ketxua egin duzun ez. Eta txantxulloa zen lehenengo paritzen zizutela pakete bat gratis. Eta gero, bing! Ez da gitzen balio zuten, egia zen. Lehen 60 zentimo, orain fijo 2 euro de horren. Hori, publizidade eskubideekin, gero egiten zutela txantxulloak egoitza lortu alizateko, hori denuntziatu izan zuen estatu batuek. Eta gero kasualitatea, orain egoitza da estatu batuak, horregon zen txantxullo bat. Eta hor dago pertsona bat, deitzen dela Joseph Blatter izan zela presidentea garai horretan, eta horregon zegoen Platini bat irabazi zituela, horrek ditu baloiak, urrezko baloiak baietz. Urrezko baloiak, ¿sabes? Como tiene huevos para hacer... Bueno, hori ere zegoen... Urrezko bolak. Hori da, korrupzio kasu batzuetan. Eta Josep Blatter hau da famatua, 72. urtean, Sovietar Batasunaren eta Estatu Batuen arteko NBA-ko saskibaloi mundial bat egon zen, eta Estatu Batuak zeramatzan pila bat urte galdu gabe, eta Sovietar Batasunak irabazi zuen, norbaitek kronometroarekin kalkulatu zuen txarto. Eta hori zen Josep Blatter hau izan zela FIFako presidentea. Jode. Osea, dela korruptoa, baina, batzuetan egiten du korrupzio ona. Beraita da ezaguna, baiz? Darth Blatter. Orduan, karo, aipatu dugu. Honek dakarren kontrol sozial guztia, hau nola den aurrekari bat, egoteko kaleak militarizatuta mundu guztian la mierda bizitzaren kriston garestitzea, eta zer gertatzen da orain, nahi dutela ekarri mundiala, Bilbora eta Donostira. Orduan. Guk nahi duguna da mito aroa, egotea data bietan. Ekartzen bagute mundiala, nola eukiko dugu mito aroa 6. No, mito aroa 10 izango da ja, ez? Mito aroak eukiko du evoluzio bat gutxinaka bilakatu dela mundiala bezala. Ostra, claro. Eta beharko da armada mito aroa besteko. Mundu aroa. Hori da. Eta, bueno, ez da gizerrengon irudikatzen, egia esan.
Beste gai bat mundialarekin. Dago hor dela makina bat kontrol soziala azeleratzeko, dirua egiteko burgesiaren eskuetan, eta gero dago beste guzti bat, bueno, ja atera da, ez? Estatu batuen papera eta geopolitika, klasismo, arrasakeria. Hori da. Zer daukagu esateko? Pues hemen gertatzen dena da, karo, futbola ez zaigu interesatzen, baina futbola baremo ona da ikusteko gizartan dauden dinamika guztiak. Futbola denez fenomeno sozial hain zabaldua, futbolaren atzean manejatzen delako ekonomia, manejatzen delako politika, geopolitika eta bar. Eta orain riletan agertzen da gauza bat denbora guztian dela. Agertzen da Japoneko fan bat Holandakoekin eta agertzen da esto es lo más cerca que vamos a estar nunca de la paz mundial. Hori da, beti agertzen den komentario bat. Futbolak ekarriko balu bezala... Herrialde guztien batasuna, bakea eta bar. Gero ere ari dira esaten TikToken asko, hau izango dela azkenengo mundiala. Izaten ari dela bereziki... sentikorra, ematen duela pena asko eta dagoela como nostalgia puntu bat eta jendak ez du izango dela azkenengo mundiala, ze ez da egongo bakerik herrialden artean eta ez da egongo modurik mundial bat ospatu alizateko. Hori ari dira esaten TikToken, horrek daukan base zientifikoarekin. Ikusteko zein den egoera, eta nola eskalada belikoa hartzen ari den benetan forma bat, ja eta inkluso FIFEnak konturatzen dira munduaren amaieraz. Eta orduan mundialaren amaieraz. Futbol saletasun hori izango da gerrari aurre egiteko modu bat, ez? Tipo, nahi duzu mundial aurren urtean? Pues egin zerbait. Gelditu dezagun basakeria ho. Hori da. Orduan, bueno, orokorrean mundialaren logika, eta batez ere olimpiar jokoen logika, momentu batean, antzinako Grezian, zegoenan Sócrates, OG Sócrates, ez mediko Sócrates, zen apur bat, zegoenean piztuta zu hori, olimpiar zu hori, eten behar zirela gerrak, eta ezin zirela aurrera eraman jardun belikoa. Hori zen olimpiaden apur bat logika. Zer gertatzen da? Joko olimpiko modernoak azten direnean 19. mende amaieran, dela apur bat kontrakoa. Balio duela herrialde kapitalistek euren artean egiteko diplomazia, merkatu berriak esploratu alizateko, lanesku merkea, baliabideak eskuratu alizateko. Interbentzio ideologiko guzti bat ditugunak. Hori da. Adibidez, Joko Olimpikoetan, 92 aurrera, Nazio Batuen erakundea hasi zen eskatzen Joko Olimpikoetako herrialde desberdinei mesedez Joko Olimpikoen bitartean ez egoteko gerrarik. Adibidez, Rusia eta Ukrainari eskatu zion ez egoteko gerrarik Joko Olimpikoek irauten zuten bitartean, evidentemente, inork ez die kasu egiten, eta Nazio Batuen erakundearen bai interesak bai hitza ez du inork kontuan hartzen, ez delako inor eta berari ere ondo datorkiolako gerra egoera hori egotea mantendu alizateko. Baina, bueno, nire ustez ere askotan aipatu dugu gaudela en el imperialismo desnudo, ba igual horren seinale bat, igual da triple bat, baina izan daiteke nola kokatzen den mundial hau ja ez dela kokatzen bake egoera batean, baizik eta zuzenean estatu batuakek hartzen duela, zigortzen dituela Iraneko jokalariak eta botatzen dituela estatu batuetatik, hartzen duela Somaliako arbitroa eta botatzen duela, osea, ja ez dagoela inongo bake edo diplomaziarik herrialden artean. Ez duela guztiz eskutatzeko balio ez dara, ez? Hori da. Ez eta hori saltzen da munduko txapelketa bezala, baina etengabe esan dugun bezala, harreman geopolitiko kriston eragina dute. Hori da. Ikusi nuen adibidez, oso berandura arte, ez da gizia markara arte, adibidez, Asiako herrialde guztiei, usten zitzaien talde, selekzio bakarra juntziteken, eta Afrikatik ere bakarra. Bai, Oceania, Asia eta Afrika bat. Inondik inora ezen horrelako baldintza berdintasun bat, baizik eta sin más. Bai. Eta horrek ontzela futbolaren historia ere zeharkatuta horrelako borroketatik. Uste dut Ganako politikari batek bideratutako borroka bat egon zela, ultimatum bezala, edo aukera berdintasuna, edo ez dugu parte hartuko guzti honetan. Bai. Hori da nik uste dut, galtzen dena ere bai, horrelako adierazpen politikoak edo posizio politikoak, gero eta merkantilizatua dagoen eta kontrolatua dagoen nenean, horrelako kompromisoak toki gutxiago daukate. Jakina da, ere bai, historian zehar, adibidez, mundiala ez dakit Argentinan, izan barzenean diktadura garaian, adibidez, Alemaniako Republika Demokratikoko futbolari batzuk uko egin ziotela. Gaur egun nork egiten dio uko Katarren jokatzeari, edo Arabia Saudin, edo denak doazenean horra, edo estatu batuetan gertatzen ari den guztiarekin. Guzti hori ari dira... Bai, eta hori ere ez dago salbu etxita dinamika sozialetik, ari gara hitz egiten den gau bizigarrela mundu despolitizatuago batean, langile klaseak ez duen bere burua langile klasetzat jotzen, eta bar.
Neukan egiteko, baina ez dakit egin behar dugun, repaso txiki bat, mundial desberdinek ez guztiek, baina horrela highlight geopolitikoak daudela mundial oso burrak dira. Atzean, bai. Ez da tipo ibili dela hor, más o menos. Ez da zeo zer rebuzkau da. Okerrenek euki dute mundiala kontrolpean. Hori da. Orduan, bueno, orokorrean, claro, mundialak baliogarriak dira potentzientzako alde batetik aberazteko, ekonomikoki, eta gero bestetik politikoki euren burua zuritu alizateko, aurkeztu alizateko potentzia bezala mundura, eta hori erabili izan dute potentzia geopolitiko garrantzitsuenek, eta ere erabili izan dute herrialde emergenteenek. Adibidez, esaten da Pekineko Joko Olimpikoak 2008an izan zirela oso garrantzitsuak, Txinak aurkezteko bere burua como sortzen zegoen potentzia geopolitiko bezala, harremanak egin alizateko beste herrialde batzuekin, eta bar, eta bar. Orduan egingo ditugu unos pequeños highlights. A ber, lehenengo highlighta. Bigarren mundiala egin izan zen, 34. urtean, non egin zen? Pues Mussoliniren Italia fasistan. Bueno, zergatik egin zuten hor? Evidentemente egon zintzerako txantxuioak FIFArekin, eta Mussolinik nahi zuen aurkeztu apur bat, fasismoa zela jarraitu beharreko eredu politikoa, eta mundiala erabilita jartzen zen hori. Hor dago partido bat, orain en plan tipo, nola izan da? Maldini. Kalbo hau, Maldini. Orain lehan unezko Maldini, Meloni, Mussolini. Maldini eta Mussolini etzeko pertsona berdina dira orain txabertan. Bueno, pues hor, jokatu zuen Espainiak Italiaren aurka, eta saldu zen, Espainian ere zen como Espainia republikanoa, Italiaren aurka, gero gutxira gongo zen spoiler bat, ja Espainia zela republikanoa, baina bueno. Mussolini saiatu zen amainatzen mundial guztia, izateko Italia-Alemania bat, finala? Bai, ezagutu berri ziren duela gutxi Hitler eta Mussolini, baina, bueno, ezin izan zen. Eta hor daukagu, urrengo mundiala, Mussolinik, hau ez dakitegia izango den, baina, bueno, Mussolinik mehatxatu zituela bere jokalariak, esan ziren, ganar o morir, bai, Italia irabazteko. Eta? Irabazi zuen. 34 eta 28 uste dut. Baina, hor dago beste datu kurioso bat dela, ez zela aldi bakarra izan, non politikari batek eriotz mehatxu bat eman dien bere jokalariei. Eta noiz izan da. Zehor, zegoen, dago historia bat, Zairen, 1994 urtean, gaur egungo República Democrática del Congo, esan ziela, zeuden galtzen askogatik, eta Jugoslaviak irabazi zien 9-0, eta urrengo partidon esan zieten, galtzen baduzue 3-0 baino gehiago, ditut zuen hilobiak ja prestatuta, eta jango zarete hilobira. Eta orduan zeuden galtzen 3-0, eta defentsa batek egin zuen komorrelako trampa bat, eta maitu zen partida, eta orduan ez zituzten hil, sin más. Hori da TikToken agertu zaidan beste datu kurioso bat. Datu kurioso asko daude mundialarekin, Baina, bitzia dena da, mundiala antolatzen du FIFak, nik onulertu dezadan, eta FIFA hasieratik egon da lasai asko fasistekin. Bai, ez? Tal cual. Sin más, hori da lehenengo ondorio bat atera dezakeguna. Bai. Gero bigarren mundu gerragatik egon zen paroi bat, eta gero 50ekoa egin zen Brasilen el Maracanazo. Zergatik egin zen Brasilen, ze Europa zegoen rebentau. Eta da apur bat lehenengo aldia deslokalizatzen, Uruguain egon zen, baina mundial hori izan zen apur bat de txitxinabo. Ez zelako inor juten, bide luzegia zen... Hori da, eta zijoazten itxasontzian, tal, jendea mareatzen zen, no sé qué, hori asmatu dut, baina... Eta gero eskusa jartzen zuten. Hori da. Eta gero, 50 eko hamarkadako mundialetan ere zegoen gerra hotza, hor zegoen tentsio oso handia bi bloke geopolitikoen artean, mendebaldeko Alemaniak irabazi zion Hungria momentu horretan zen como bloke sovietikoak zeukan futbol ekipo garrantzitsuena, eta mendebaldeko Alemaniak irabazi ostean horrazten da apur bat ere loratzen edo sortzen errelato bat ez horren bitartez, baina partidu horrek bai deitzen zaio el milagro de Berna, partidu horrek bai laguntzen du apur bat zabaltzen errelatoa, demokrazia kapitalistak ari direla garaitzen sozialismoa. Horretrako erabilizutela diskursiboki. Hori da. Eta gero, 74. mundialean, dela askoz beranduago, dago partido bat, bi Alemanian artean, Republika Federalaren eta Republika Demokratikoaren artean, eta jartzen dute helikoptero bat estadio gainean, supuestamente esaten dute ejertzitu gorriak nahizuela egin
interbentzio armatu bat. Eta irabazten du ekialdeko Alemaniak pu. Eta hori, gero 1918an dago zuk aipatu duzun lehen mundial Argentinan, Bidelaren diktadurapean egiten dena, eta Amerikar Estatu Batuak laguntzen duela Argentina mundial hori egin alizateko, eta FIFArekin hitz egiten du mundial hori egin alizateko. De hecho, Estatu Batuak laguntzen du diktadura bera, ez esango dugu. Bai, hor eta Amerika osoan zeinbait proiektu askatzaiezun batzeko jakina da interbentzioa zuzen izan dela. Bai. Mundial hori zegoen apur bat hitzartuta Bidelak estatu kolpea eman baino lehen, baina gero FIFAri esaten diote atzera botatzeko eta FIFAk esaten du ezetz, mantendu barrela neutraltasun politikoa, eta orduan batzuentzako egingo bazuen, bestentzako ere egin bat zuela, sin más. Hori da, eskusa, bueno, besteria bai. Eta, Argentinak irabazten du mundial hori, eta aipatzen da, gobernu honetan daude pila bat tortura, atxiloketa, desagertu, eta final horretan esaten da, alboan zegoela armadaren eskolantzeko bat, zeudela jendea torturatzen, eta egin zutela finalaren alboan ez entzuteko torturatuen oiuak eta apur bat kamuflatzeko finalaeko oiuekin. Ez dakit zein puntu arte dauka hor mistika bat, baina bueno. Ez que hor daude gertakari asko nahi edo ez, horrelako itxura metaforiko bat hartzen dutela berez, ez? Txileko kasuan ere bai, Estatu Batuek lagundutako estatu kolpea eta gero, estadioetan eman ziren horrelako presondegi handienak, tortura kasuak, Vitor Jararen tortura eta irailketa ere uste dut estadio batean izan zela. Orduan iruditegi guzti hori lotzen da, eta egia esan oso turbia da. Bai. Eta gero zuke ipatu duzuen, egon ziren jokalari batzuk boikot egin ziotenak, Carrascosak ere dela Alemania, zela Argentinako kapitaina boikot egin zion oiei, eta pues... Hori guapo dago, eta apurat pesimista jarrita, nik pentsatzen dut, gaur egungo ze eredu da futbolarian eredua. Horrekorran da jendea aberatsa, despreocupatua jarto, ez? Bai. Txabalillo eredu bezala oso... Askotan erasotzailea. Pues imaginatu. Pues bai. Bai, gero sin más, hor dago ere Espainiako 82ko mundiala, izan zela oso garrantzitsua Espainia, hau esan genuen Durangoko azokan, izan zela oso garrantzitsua Espainia trantsiziotik irten alizateko eta bere burua gizarte moderno bezala aurkezteko, eta bar. Egia da frankismoan aukeratu zela egoitza bezala Espainia mundialerako, baina FIFA denez neutroa pues ez egin bota. Orduan hori. Hemen beste aldera pasa ziren. 0 grados, ni frío ni calor, pues ni fascista ni antifascista. Ni nazi ni judío. Hori da FIFAren lema. Gaur egun ere bai. Hori da. Eta hori. Gero zimaz, dagoela ere partidu famatu bat, 86. urtean, Inglaterra eta Argentinaren artean, zeudelako hor Malvinen gerra, que Malvinetan zegoen isla bat zela, la isla del sándwich. Horrela deitzen da. Sándwich del sur. Sándwicha deitzen da, horrela irlagatik, ez? Bai. Bocadillo hori uste dut, ez tipo batek azpatu zuen, ez? Bai. Deitzen zela sándwich, claro, da santu bat. Inglaterra que zeukan ez gastronomia propioa kasi, pues lapurtu bar zuen sándwicha del sur, eta orduan. Dela bokata bat, ez besteria. Hori da. Eta hor, pues Maradonak saltzen... Hor, partidu horretan Maradonak sartzen du el gol de la mano de Dios. Eskuarekin eman zion. Hori da. Eta gero sartzen du partidu berdinan el gol del siglo. Dela azten dela regateatzen mundu guztia eta... Eta zerratik onartu zioten eskuarekin sartzea? Ez ziren enteratu, no? Ez ziren enteratu? Ez. Eta... Baina... Ikusten mozu bideo egiten du como tik, ez da, como da apur bat disimulatu. Apur bat disimulatuta. Hori da. Mario Bros. Bezala. Tipo Mario Bros. Apurtzen... Eta bilakatu zen heroi bat eta simbolo bat Inglaterraren aurka ez. Eta esan zuen zela Malvinen gerra mendekatzeko, gero esan zuen yo solo juego pa mi madre. Bueno, Maradonaren zuriketa ere da importantea futbol munduan. Maradona hil zen, gogoratzen dut azarrako 25 batean, dela justizia poetika. Oiek dira prestatu ditugun mundial repasoak. Daude gehiago, baina... Eitzen genezake gaur egun norden FIFako burua. Gaur egungo FIFA, ere, ez du bere bidea egin erlako demokraziaruntz, jarraitu du izaten mafioso bat, eta munduko potentzian askagarrienen aliatua. Infantino, dela gaur egungo burua, dela mafioso bat, dirudienez,
gainera ikusi dituela horrelako deklarazio raroak besterik ez dituela egiten, eman dio Donald Trump jaun zitagurgarriari FIFAren bake saria. Ez zela existitzen hori baino lehen, da eskerrak ez zela existitzen, claro. Ez du inolako zentzurik, pues testinguru honetan erabaki du existitu behar dela, eta gainera nori eta Donaldo Trumpari eman behar diola saria. Ze importa claro. duen. Agian izan zen bakearen novela, bale, ostra, bardoan, claro. Infantino hau. Hori da ematen dizutenan bezala diploma por participar, en plan ez duzu lortu... Claro, ez dutenan lortu claro. ematea horri, eta esaten dute, bueno, pues asmatuko dugu bat. Claro. Guztiak dira Maldini, Mussolini, Infantino, Florentino. Zer gertatzen ari da, ben? Maldini eta Florentino ez daukatean zandiri. Ez, baina Florentino ere da mafioso nazkagarri bat. Bai, egia da, bai. Bueno, pues hor FIFako presidentak ere esan zuen beste gauza bat oso garrantzitsua zen mundu guztia ongietorria izango dela estatuetara, taldeak, saletuak ez dela inor diskriminatuko, eta gero begiratzen baitugu faktoak de zer izaten ari den mundial hau da guztiz kontrakoa, porque da 3 herrialdetan, baina partidu gehienak jokatzen dira estatu batuetan, eta dago horretarako pentsatuta, eta ikusi dugu, osea, herrialde askoren saletuak ez badira estatu batuetan bizi, ezin dira sartu estatu batuetan, Senegal, Haiti, Uzbekistan, bla bla bli, bla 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 jartzen duen aitzakia da segurtasuna, baina bueno, pues igual hobeto ez sartzea, no? Porque gero etortzeko aiz eta deportatzeko, pues hobeto aurrezten duzu disgustoa eta zoaz ja zure etxera tranquilo. Zoaz deportea egitera eta deportatzen zaituzte, ez? Hori da. Gero Somaliako arbitroa ere, izan zela pasan urtean Afrikako arbitro oberena, irabazi zuen premio bat, benetazkoa eta ez de la paz. Bota dute atxera, aitzakiarekin dituela harreman jihadistak, Somalian vinkulatuta Al-Qaedarekin, duela gutxi ez da kasualitatea Trumpek esan zuela somaliar guztiak direla zaborra, eta ez dituela bere herrialdean nahi somaliarrak, eta orduan hartu. Horrela esan du? Bai, esan zuen. Arbitroa kanpora, Irango selekzioak daukala debekatuta Amerikar Estatu Batuak zapaltzea. Beste dato kurioso bat, da lehenengo aldia doala gerran dagoen selekzio bat, gerran dagoen horren egoitzara. Hori da lehenengo aldia dela. Bai, lehenengo aldia gertatzen dela historia. Normalean, anfitrioia bada bat, bere gerran dauden hoiek ez dira joaten. Eta da lehenengo aldia doala. Eta adibidez, gaur gaurkoz, Errusiak debekatuta du sarbidea, mundialean. Ez dakit. Bai. Eta Israelek ez. Israelek ez dugu jolasten, ez dutelako lortu sartza. Daudelako guztiak umeak hiltzen Gazako hori da, daude lanpetuta. Eta hori. Que gero ere, karo, izango da ustaiak 4 gutxi barru, estatu batuetan, hori izango da una locura. Hau ateratzen denerako izan da? Izan da, hori da. Hori izango da una locura, a ber zer gertatzen den. Delako estatu batuen egun nazionala, independentzia egun ospatzen dela, eta bar. Horre ere, a ber zer gertatzen den. Bueno, pues orokorrean hori. Pues hori, futbola, eta kasu honetan zehazki FIFA, ezin dela ulertu momentuko goraje politikotik kanpo, eta orokorrean, eta itzura guztien arabera, agintariekin beti lerratuta eta haien zerbitzura egon den instituzio bezala. Eta bere produktu final gorena mundiala, argi eta garbi. Gainera lotzen duena, eta hau da gaur tratatu nahi genuen azkeneko puntua, ideia guztiz nazionalista, eta nola beste ere batera esateko, txoministekin, ez? Bai. Jendea bultzatzen duelako, lehen aipatu dugun, pertenentzia sentimendu horretara, eta kasu honetan nazioarekin bat egiten du, eta orduan guzti zaio baliogarria burgesia nazionalari, bere burua zuritzeko, eta estatuaren ideia indartzeko, eta bla bla bla. Gero argi eta garbi ideia hauek, kanalizatuko dituen mugimendua segurazki izango da ultraeskuina, ze nazionalismoa saltzen da horrela, baina eske nazionalismo hau da guztiz eskluyentea. Adibidez, Frantzian Le Penek eta kritikatu dute hainbatetan Frantziako jokalari gehienak direla arrazializatuak, arabeak, ez dagoela ia inor zuririk, direna delak afrikarrak, eta bar. Hori ere da beste seinale bat apur bat kritikatzen duguna fasismoaren kontra esan, ez? Osea, Frantziar selekzioak eukitzea horren beste jokalari, euren gurasoak direla arrazializatuak, da ere Frantziak aurrera eraman duen prozesu kolonialagatik, eta orain zuari zara kejatzen horretaz, eta jarraitzen duen eukitzen. Adibidez, aurrekoan egon zen partidu bat Frantzia-Senegal, eta Senegalek oraindik ere erabiltzen duen moneta da, ez dakit ze moneta dagoela lotuta frankoarekin, hemen behar dio irabazien 150 Frantziari, oza jarraitzen ditu
pseudo-kolonia batzuk eukitzen, eta horri dagokio ere, hori, migrazio guzti hori, eta baina da, etengabe, fasismoak dituen kontra esan horiek. Bai, eta nazionalismoarekin lotuta eta selekzioen kontu hauekin, hemen askotan aipatu dugun nazionalismoaren arrisku hori interklasista dela, ez? Bai. Bapatean langile klasa eta burgesiak ez dituzte interes kontra jarriak, baizik eta interes berdina daukate. Dela, animatzea deno batera selekzio bat, eramango dituena garaipenera edo dena delakora. Eta zu azken finean zabiltza txalotzen nazio bat, baina zabiltza txalotzen kasi gobernu horrek egin izan duena, zabiltza txalotzen zure etxai politikoa zu zapaltzen zaituena, ari zara berarekin horrelako identitarismo bat sortzen dena guztiz arriskutsua. Kasu honetan, ez dakit dala zein den osondo egoera, Espainiar selekzioaren salego gehiena, agian da, tipo, Pedro Sánchezen kontra bezala, no? Eta agian erabiltzen dute, ez dute zondo... Ez nik uste dut orain gertatzen ari dena da, nik uste dut Espainiako jendea orokorrean, Espainiako jendeak nahi du Espainiar selekzioak irabaztea, egia da, eskuineko jendea edo Pedro Sánchezen aurkako jendearentzako mundiala izango dela el prime delako momentuan on alden arrotasunez esan putos negros irabazi diogu ez dakit nori edo jo que se la miña maletan iko Williams kritikatzen dituzte ez direlako benetan espainola baina gero espatzen dute euren gola eta bar baina esan nahi nuena da ere oraintxe bertan nazionalismoa ere sustatzen ari da Espainiar parlamentuko zentro eskerretik, oza, adibidez, azkenengo mugimenduetan estatu batuekin eta horrela, PSOE agertu da apur bat Espainiako interesak benetan ordezkatzen dituen bezala, eta ez Vox dela Trumpen representante bat, eta estatu yankiaren representante bat, orduan, biraketa erreakzionari askotan da ere biraketa nazionala zentzu guztietan edo arko parlamentario guztian. Eta oraintxe bertan, pues jo que se Pedro Sánchez derari da egiten bidea pues Espainiar selekzioa animatzen, eta nik uste dut espektro guztian ari dela ematen Espainiar selekzioaren eta Espainiar nazioaren gorazarre bat. Eta argi dagoena da, azkenean selekzioa den arren, eta ematen du dela kirola, bakarrik kirola, eta alagotxalakeri guztiak esaten direnak, egiten dena da, kaleak bete simbolo nazionaletaz. Eta justo gure kasuan, Euskal Herriko ikuspegitik, da kaleak betetzea, zapalkuntza nazionala betikotzen duten simboletatik. Espainiako armarria, Espainiako bandera. Eta Espainian bertan ere noiz atera izan da Espainiako bandera, edo zertarako atera izan da orokorrean Espainiako bandera, ultranazionalismoa goratzeko, sektore zapalduen aurka egiteko, eta bar. Osa, bandera bat ez da tela zati bat, baizik eta bandera batek barne hartzen ditu balio konkretu batzuk. Osa, eta Espainiak gaur egun ditu balio oso atzerakoi batzuk bere baitan. Bai, eta koroak zer emana duen ere beti berak egiten dira herrera kirolariei. Gaur egun gainera, eta da gai bat hitz egin beharko denuguna kapitulu honetan, Euskal Herrian ere bai, bueno, ez dakit iparraldean frantziar selekzioarekin giro dagoen, baina atzera pausu asko eman direla Espainiar selekzioaren normalizazioaz, eta horren bitartez, espanitatearen, espainolismoaren, hobeto esan da, hori dela benetan hemen kaltegarria, bueno, biak ez, zan dut. Horren edapen normalizazio eta justifikazio batean. Nik gogoan dut, 2010ko udan, Espainia selekzioak irabazi zuen horretan, ninengo gara udaleku batzuetan. Nire bai, ninengoen baratzen. Ninengoen lauazetan, uste dut, diputazioaren udalekuetan. Eta finala izan zen gauean... Holanda irabaztea. Gurean, zuten pare bat txabalillo irrati bat zeukatela, eta ari ziren entzuten, eta ez dakit amaitu zenan partida, edo gola sartu zuenan Iniestak, edo ez dakit zer, norbaiteko ospatu zuen, edo ez dakit zer, eta etorri ziren monitore batzuk, eta ziren, bueno, sekulako bronka bota zigeten, bronka justifikatu bat politikoki, zerratik haiek zuten ospatu beharko dena delako hori. Nire nengoen kanpamentu batean eta gogoratzen dut geundela partida ikusten, baina jenda zijoan, oza, mundu guztia zijoan Holandaren kamisetarekin, oza, jendak eraman zuen. Uzi zizuten ikusten? Bai, baina, oza, jendak eraman zuen Holandako kamiseta ikusteko partida. Hori gaur egun, oza, herri eta hori, nik ikusi nuena nire begiekin, hori gaur egun zinkronik ez zen ondo ikusitea gongo, edo zen edut, indar korrelazioan azera pausu asko mandira. Eta da askotan aipatzen dugun despolitizazioaren ere Euskal Herrian eman den despolitizazioaren seinale, hori, joera reakzionarioen seinaleak askotan ere dakarrela espainolismoa goratzea eta orain askoz normalizatuago egotea. Lehen inkrepatzen ziren futbol jokalariak zijoaztenak
Espainia bizardunak dauka besti batela, Oreoak. Oreoak. Pues mitiko, eta orain inork ez du ezer esaten, orain jendeak ikusten... Da ere zer instituzio. Poiartzabal, ez da Espainiar selekzioko... Hori da. Bonanetarikoa, edo ez da gitzien, aurrelaria. Bai, ez que nik ez dakizkit esaten, falta zait vokabularioa... Osa, aurrelaria, erdilaria, atzelaria dakit esaten, baina nola esaten da, jo que sé, medio centro defensivo, media punta. Media punta. Ez que euskerak ditu hitz hoiek. Puntaren puntan. Extremo derecha, esaten da bingen zupiria. Lo pillas. Bai. Ze ona, Horrek gara matxa, Euskal Selekzioaren gaira, ez? Hori da. Dela beste adibide bat, nazio zabalkuntzarena eta autodeterminazio eskubidearen faltan eta zure instituzio propioak ezin dituzu garatu eta ezin duzu. Gainera Espainiak ematen du bereziki daukala gogoa ez usteko tokirik horrelako selekzio bat. Eta ere horren beharrean, pues jo que se PNV bezalako alderdiek hartu dutela bide autonomista bat egiten duten instituzioetatik da, usten dute perfectamente udaletxeek egin alizatea jartzea kriston pantalla. Eta ez bakarrik PNV, ez? Bueno, ez nago ziurriz. Kuarto, bai, PNV bakarrik ez. Iruñan jarri zen ere, bai, ez? Hori da. Ba hori ere da, como autonomismoaren beste. Eta parradalezi ezioten galdetu, zu norekin zoaz? Ez dakit ez dut ikusi. Oso, erantzun zuen horrela erdi jajaz, baina bai, azken muturrean atxantatzen dira besterik gabe. Euskal Selekzioaren jatorriare interesgarria da, ez? Lehen hitz egin dugu zertarako balio detzake kirolak, ez dakit zer, gerra zibil momentuan, jaurlaritzak aurrera eraman zuen, internazionalki Euskal Herrian aurrera ematen ari zen gerra antifrankistaren berri emateko, ez? Egin zituzten dantza taldeak, ez dakit zer, Europatik, futbol taldeare osatu zuten, eta bereziki Sobietar Batasunean jaso zuten babesa, okerrez banago. Gainera futbolariek hor partidak egin, bertako futbolariekin harreman du, eta errefusiatuta zeuden umeekin ere... Hor dago futbolaren, eta horrelako masa ekimenen potentzial politikoaren adibide bat. Eta simbolikoki bada ere, balio izan du herri zapalduekin egiteko partiduak, azkengo izan zen Palestinarena, balio izan zuela ere jende asko mobilizatzeko Palestinaren aldarriekin, oraindik ere dauka potentzialidade politiko oso handi bat. Bai, zuko duzu Euskal Selekzioko kamisetaren bat? Ez. Nik ere ez. Ez daukat kamisetarik. Bizitzan, gustatzen zailatea kamiseta. Ez orokorrean ez daukat kamiseta. Daukat Bangladesekoa, fijo. Bangladeseko selekziokoa. Ez Pakistan eta... Fondoan deneko daukagu Bangladeseko selekzioko kamiseta. Bai, eta Pakistanekoa, fijo. Eta baloiak ere. Hori lehen asko esaten zen. Umek jositako baloiak eta... Ronaldinho, gero... Bueno, ez dakit. Zer egiten zuen? Pues jo, eso como mitiko meritokrasiaren historia bat umeak daudela josten baloia eta horrekin azten direla jolasten eta fufu. Ronaldinho josten zituen baloiak? Hori asmatu dut. Ronaldinho gumetan lan egiten zuen natilla enpresa batean. Hori da. Bueno, Euskal Selekzioa. Oso, bai, zer gehiago esateko Euskal Selekzioari buruz? Guk aldarrikatzen dugula Euskal Selekzioaren ofizialtasuna, baina ez den bezala horrek dakarren guztiarekin. Dakarrela Euskal Herriaren autodeterminazio eskubidea, eta hori bakarrik gorpuztu daiteke ere Euskal Estatu Sozialistaren bitartez. Eta horren ostean, hori lortzean ez tabaiatuko beharko litzateke Euskal Selekzioa dan mundialera, edo egiten duen bere mundial propioa, edo irabazten dion Espainiari eta jotzen dio ostia bat aurpegia. Eta nola izango zen mundial propioa? Raiari. Mundial propioa, herri zapalduen mundiala, baina horretarako barrakizu zer behar den. Horretarako herri zapalduak behar dira. Irautza internazionalista behar da. Bai, pues ikusiko genuke, etorkizuneko futbola berden Kings League bezala edo nora doan, ez? Guk azkenengo deialdi bat egin nahiko genuke, ez? Kapitulo luze eta arraro honen amaieran. Dela ere bai, bigarren demoraldi moduko honen azkenengo kapituloa, esango dugu. Ez dakigu noiz itzuliko garen... Edo itzuliko garen podcastarekin. Espero dugu baietz, baina mendik azkenengo gonbite bat zabaldu nahi dugu, jada publiko egin den gazte topagune sozialistara. Hori bai dela masa ekimen interesgarri bat, ez diona segulako kalteara egiten doan tokiari. Eta bez politizatzaia izan beharran da politizatzaia da mundialaren antonimoa. Hori da, mundialaren antonimoa. Toma esa.
Eta hori izango da urrian. Hori da, urriaren 9-tik, 12-ra, 13-ra. Elizondon gu aurreko urtean egon ginen parte hartzen eta oso gomendagarria hor gertatzen diren, aurrera ematen diren hitzaldi eta beste jarduera guztiak. Da espazio politiko oso egokia politikaz ikasteko, kojunturaz hitz egiteko, mundua enteratzeko orokorrean. Eta futbolan jolasteko. Hori da, jendea ezagutzeko. Nik Durango gote pagunan futbol partida polita jolastu zirela. Komentarista bezala egon zinen. Ez, gaur egun lotxa bango lehiak, egia zen, osolako zerbait. Ja, eski egotea hor egotea jendearen atzean. Bale, Pues ikusiko dugu elkar topagunean. Beranduenez. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Aloha.